Auto saltzaileentzat ez da txarra izan 2018a. Gora bera, lortu dutelako 2017an baino auto berri gehiago saltzea Hego Euskal Herrian. Ia 55.000 auto, 5.8% gehiago. Baina, aldaketa handia gertatu da merkatuan, irauli egin baita oso denbora gutxian. Dieselaren gainbera indartu egin da azken urtean, eta saldutako 10 autoetatik 3 bakarrik izan dira gasolio motorrekoak. Ez da horrelakorik gertatu 1985-taz geroztik. Goitik behera aldatu da egoera 3 urtean. 2015an saldutako 10 autoetatik 6 ziren dieselak, orain aldiz 3 baino ez. Bai, da zerk eragin duen tamainako aldaketa, ba nagusiki bi dira arrazoiak. Batetik 2015ko irailean lehortu zen dieselgate auzia, Volkswagenek milioika diesel autoen gas isuriak faltsutzeko jarritako softwarearekin. Eta bestetik, instituzio publikoen presioa. Debekua ezarri diete diesel auto batzuei Europako hainbat hirigunetara sartzeko eta gasolio erregaiaren zergak igo dituzte. Dieselaren gainberarekin batera, iraileko lege aldaketak desitxuratu du 2018ko autosalmenta. Europak autoen igorpenak neurtzeko modu berria jarri zuen indarrean irailean, eta horregatik zarkituta geratu ziren autoak barra-barra saldu zituzten abuztuan prezioa jatxita. Pentsa, autosalmentak 136 handitu ziren hil horretan. Eta arazoa da, autosalmentek harrezkero urteko azken 4 hilabeteetan behera egin dutela, eta autogintzaren sektorean beldur dira merkatuak ez ote duen oso apal jarraituko 2019an.